udaletxera etorri gara, ayuntamentuan, alkateak Loren bi plaka eman dizkigu, pasaden udan lortu genituen gorka Europeo Juniorra irabazi zuen, eta ni nire partez, Juegos del Mediterraneon ere bai irabazi genuen txapelketa, eta udaletxeak hori eskerrak ematera etorri gara. Nik uste biak hasieratik beste kirol batzuk egiten genituen eskubaloiaz gain. Bera eskubaloian berandoago hasi zen, baina nik beti eskubaloia eta beste gauza bat egin dut, saskibaloia zana, eta momentu bat heldu zen nun aukeratu bat zen, eta eskubaloia aukeratu nun. Eta bera, tenisean ibili izan hasieratik, eta gero... Basaurin probatu nuen entrenatzea, eta hortatik Barakaldora gero Torlabe gara, eta orain Bidasoan Irunen gorkarekin, taldekideak gara Irunen orain. Etxabarriko eskubaloian esketan denok badakigu oso ondo dagoela, Guiaga nire ustez gauzak oso ondo egiten ari dira. Egia da, azken urte hauetan Berde Zurigorri hori kluba berria dela, eta nire ustez oso garrantzitsua da erakusteko eskubaloia ere gizonentzat dela, eta gizonek ere egin dutela eskubaloia. Guiaga beti izan da Espainiako kanteretatik hoberenetakoa, eta orain ikustea mutilak baitere ari direla eskubaloian jolasten klaseko bat. Gu biok kontratua daukagu Irunen, nire partez 3 urte sinatu ditut Irunen, eta gorka oraindik beste urte bat dauka kontratuan, eta gero ez dakigu, azkenean eskubaloia eta kirola hola da, eta orain hemen gaude, eta ez dakigu, igual 2 urte barru non garen, ez dakigu, ikusiko da. Igual beste liga batean egitea, adibidez Frantzian edo Alemanian, hori eskubaloia potenteago dela liga horietan, eta igual urte batzuk barru hor egotea jolasten polita izango zen. Ez dakat amets finkorik, baina bai kirolaz disfrutatzea. Azken finean Bidasoan asko ari naiz ikasten, eta hori ikasten jarraitzea, eta etorkizunak dakarrena ikusiko dugu.